Eso gure naizeko taldea gara eta gaur plastikoari buruz hitz egingo dizuegu. Aurkezpenean zehar ikusiko zuez argazki batzu iguel askotan ikusi dozuezenak. Hau da Hondurasko argazki bat, baina dagoenez gugandik kilometro askotara pentsagoan dugu honen errotunak ezgaio lagu. Hau ebai da Bangladeseko argazki bat, eta gugandik kilometro pilo batera dago, eta orduan pentsatzen dugu hau ez dela gure arazoa. Eta hau da Panamako argazki bat, eta ikusten dugun dezia, plastikoa urbiltzen da nahiko herrira, eta orduen honek ekarri aldagoena da gure herriko kaldeak plastikoz betetzea. Bueno, ja urbiltzen hasten baga, eltsunak Kanarietako uarte batian dagoen ondartza honetara. Dana da zigu Kanarien uarte dara jende asko joaten dala oporretan, beraz ba, oso toki turistikoa diela. Eta ba, nik uste dut ez dela inoren guztikoa, jutia leku batera oporretan, eta aurkitzia horko ondartza plastikoz beteta, hola, edo bertako animaliak, itsasoko animaliak aurkitzia, erdi hilda plastikoa gatik, gure errua gatik. Gero ja, ba, Zumaira eltzen da, eta ba, suposatzen, danak ikusiko zinutela, Oier Bartolomen zuzlarriak, WhatsApp bidez zabalduan bidixo bat. Bidixo horretan aldatzen zin, ba, Zumaiko flixak, hola, dana plastiko zuretan. Eta zuek ekaso uste duzuen plastiko hori dana, Zumaitxarna dala. Ze, izan behar konstiente, plastikoa lurrera botatzen dugun bakoitzien. Plastiko horrek bidai luze bat eki aldabela ba. Aixiak aldabelako erun edo zen lehikutara, edo erreka batera jauzi aldalako, eta erreka horren ondorioz ba. Eldu aldako edo zen osanotara, edo zen itxasotara. Beraz, esan lehike, plastiko horrek ba, muria izan lehikela, berai ba, Zumaitxarna eta munduko beste edo zen biztalderena. Elorrion, erozkion duan noen parkean, azte bururo egoten handik, eta ba, beti egoten da plastikoz beteta, eta gaina han bertan eku guztak arruntziak, eta bi paso eman beharrean, ba, botatxe gulurrera, korpereza. Eta, ba, gero, aizian gero maten da errekara, eta errekatiko, ba, igual, itzazotara, eta, bueno. Gaur, deku bi bideo. Hau bideoa da plazan, Santo Tomas egunien, goizien umiek ibili ziela merkatuan, eta, ba, gero arratzatien, ba, grabau ginen bideo hau, zela nahizia gero maten zuzen plastikoa. Eta beste hon da erozkenduko parkean, dau hilun ez da ikusten ondo, pero, bueno, dauz plastiko bastante. Ikastetzean behar, ba, rugu izela iduan dagoen eskinean, egoten da beti behar plastikoz beteta, eta gaina patioan badeku zakarrotziak, eta ez dugu botatzen, eta pasilloetan behar badeku plastiko eta papelan zakarrotziak, eta klasietan behar badeku guz, baina ez dugu zonda ere biltzen ze beti dauz boligrafoak, edo plastikozko boltzak, eta hemen dugu bideo bat ikusten dala zelan dagoen rugu izela. Ba, hemen jarri dugu, ba, gu botatzen dugu zaborra lurrera, ba, zenbat irauten dauen guztiz desegiten. Adibidez, freskagarri lata batek irauten dauz 200 urte guztiz desegiten,
plastikozko botella batek 450 urte. Eta, adibidez, txutxe paketeak edo beste plastikozko poltsak ba 10-20 urte. Jario gutzen ez txalentz bihurtu zara modan, zara. Oindala 10 urteko argazki bat, konparau oindo urteko argazki egaz, eta adibidea indogu botella batekin, eta ikusten duzuen ez da aldatzen asko, 10 urtez gero ez da esagitzen. Eta hemen jarri ogun plastikoak zer aldozionen animaliei. Eta ikusten duzuen animaliak ito egiten die, dekoti jaten dute asko plastiko, eta hemen jarri ogu txorien arrastroa, dordoken arrastroa, eta gure arrastroa zoritxarrez da plastikoz betetan dut. Eta guk ze aldogu egin hauekin iteko? Bueno, ba, plastikoak bota behar dugu edukiontzi hori da, eta ez badeko edukiontzi hori gertu, ba, bota zakarrontzira eta ez lurrera. Aldan neurrian plastikoan erabilera murriztu eta erabili beste, ba, beste erabilera, oza, beste material batzuk, eta ba, zure familiak egin laguna gaz eta ba, gaiai buruz kontzientziatu eta hitz egin. Eta, bueno, ba, zuek ze zauzie preseitzeko. Oin banatuko txoguz paper batzuk eta idatzi boligrafuaz, dauzen da moto, idatzi boligrafuaz zuek ze zauzien preseiteko honen aldo. Osa, aldatu. Eta, bueno, azkeneko ohar moduen, ba, gogoreko udan ez dala plastikoan errua, dala zuen eta gure errua, botatzen dugulako plastikoa lurrera. Eta, jazta.